Ikaragarria bada ere, zure pertsonaia gogokoenei bizia eman dion teknologiak gazan dauden aurren bizitzak suntsitzen ditu. 1985ean sortu zen Toy Story, 100% ordenagailuz egindako lehenengo pelikula. Irudi tridimentsional zailak, testurak eta mugimenduak Renderman softwareari esker egin ziren. Gazako genozidioan erabiltzen diren dronen garapenaren oinarrian dagoen teknologia berari esker. Renderman Utahko unibertsitatean sortu zen, DARPAk, defentsa ikerketa aurreratuko proiektuen agentziak finantzatuta. Catmull eta Pong doktoreek garatu zuten, baina bereziki garrantzitsua izan zen Pongek sortutako itzaletarako algoritmoa, zeinak, gaur egun oraindik, argiztapen errealistak ematen dizkion iruden garatutako irudiei. 80ko hamarkadan teknologia hau hegazkinen simuladoreetan txertatu zen, erresoluzio grafikoa asko hobetuz, eta animazioaren teknologiak aurrera egin ahala, armamentistikakoak ere aurrera egin zuen, dronetara helduz. Zineman, animazio errealistagoak egiteko erabiltzen dena, dronetan espazioa hobeto ulertzeko eta euren biktimengana errazago heltzeko erabiltzen da. Rendermanak dronek beren inguruneko irudimentsioko irudikapen fidagarriak sortzeko balio du. Zehaztasun handiz eta abiadura handian birkalkulatu behar da eremua eta prozesu honen zatiri konplexuena mugitzen ari diren pertsonen edo objektuen modelajea da. Dronak jakin behar du auto eta tanke bat bereizten, edo aurrean duena soldadu bat edo haur bat den.